Eki hartzaina da eta sumai sakurra. Eki laster izanen den hartzain sakur txapelketarako sumai sakur gaztea prestatzen ari da. Sumai hasita Iruna bertsu 8 kotikian. Beti zaunkaka ari zira hartzain maisu, baina sakurra hemen ni naiz lagun aizu. Xapelgoan gailendu nahiko baduzu, maitasun gehiorekin tratatu nazazu. Maitasun gehiorekin tratatu nazazu. Baina ez duzu egiten, zuk hainitz alegin, ezker ejanta eskuin joaten zira berdin, ahoa irekirik egoiten zira fin, zuk saria nahi duzu ongi egin aintzin. Zuk saria nahi duzu ongi egin aintzin. Eta oraindik hemen naiz ni saririk gabe, hemen naiz sakur mehar iar baten pare. Eki zaindu nazazu, hobeki alare, ez baita irabazten al sendimendu gabe, ez baita irabazten al sendimendu gabe. Sentimentua omen dela zure xede, baina oraingoz behintzat etzabiltzat jebe. Otoi kontzentra zaite, egizu mesede, hobeki eginen luke katu batek ere. Hobeki eginen luke katu batek ere. Zuk nere nortasuna nahi duzu mindu, hitz egiteko era behar duzu findu. Esaten duzunari sakurrak ezin du, xuxen egitekotan xuxenki agindu. Xuxen egitekotan xuxenki agindu. Baina oraingoz hola ezin da jarraitu, behintzat ongi egintzazu hasita amaitu. Hausikitzeko ejan ta ez duzu aitu, ta azkenik ardiak hausikitzen zaitu. Ta azkenik ardiak hausikitzen zaitu.